Kaixo, txerria naiz. Euskal Herriko baserri batean jaio nintzen. Hemengo gizakiek txerri, txarri, zerri edo urde izenak eman dizkidate. Nire jatorria orain dela 10.000 urte inguruan izan zela diote. Orduan izan zen, gizakiek txerri basatiak etxekaratzen hasi zirenean, abere bihurtuz. Badakizue zeintzuk diren urde basatiak? Basurdeak? Ugaztuna naiz. Baserriko animalien artean tamaina ertainakoa. 2 begi txiki ditut, belarri handiak eta sudur zabala. Oso usaimen ona dut. Horregatik leku askotan trufak aurkitzeko erabiltzen naute gizakiek. Nire ilea oso lodia da. Zer da izenarekin ezagutzen da eta aintzinean eskuilak egiteko erabiltzen zen. Goi-guruina ez duen ugaztun bakarra naiz. Hau da, ezin dut nire gorputzaren temperatura moldatu beharretara. Horregatik bustitzen naiz sarritan, bereziki bero egiten duenean. Ez ba naiz nahikoa bustitzen, nire azala gaiztotu daiteke. Eta gizakientzat hori naskagarria denez, zikina den pertsonei zerri urdea esaten diete. Mundu guztiatik zabalduta nago, baina gehienetan klima epeletan aurkituko nauzu. Euskal Herritik kanpo hainbat txerri arraza daude. Horietatik ezagunetakoa Vietnamgo txerria da. Iberiar txerria ere oso ezaguna da. Animalia orojalea naiz. Hau da, denetik jaten dut. Baserrietan ohikoa da artoa, arroza, garia, garagarra edo erraz lor daiteken beste edozein elikagai ematea. Nire haragia hainbat txerrikiak egiteko erabiltzen dute gizakiek. Txorizoa, magra edo urdaiazpiko gozoa besteak beste. Aintzinean, gizake familiak eta auzokideak San Martin egunean elkartzen ziren. Neguari etorria emateko txerri bat hiltzen zuten, eta bere haragiarekin baserriko biltegia betetzen zuten. Ondoren denek elkarrekin otordua egitea zuten ohitura. Beno ba, nire San Martina heldu baino lehen, ni banoa lokatzan jolastera. Agur! Ikusi duzu inoiz txerri bat? Noiz eta non ikusi zenuen? Gaur egun San Martin eguna ia ospatzen ez bada ere, badakizu zein beste egunean txerria hirietara eramateko ohitura dago. Hurrengora arte. Agur!